izena? Adur. Adur. Zenbat urte dituzu, Agur? 7. 7. Mutil puskarra. Besozturto narra jokik, Ikusi dut, kirola egiten altzu, Adur. Bai. Bai, zer gustatzen zaizu egitea? Korrika. Korrika. Zure izena? Irune. Irune. Zenbat urte dituzu Irune? 7. 7. Zer gustatuko litzaizuke handitan izatea? Matrona. Matrona? Ze ona. Zer egiten du matrona batek? Umeak ekarri bizitzara. Ze ona. Gustatu zait pila bat matrona. Eta hortarako ze ikasi behar da? Erizaina izatea. Erizaina. Erizaina, medikoa. Gustatuko litzaizuke hori ikastea bai? Bai. Joke guai matrona. Adur, inoiz gorde alduzu oheazpian zerbait gurasoek ez ikusteko. Ez. Igual, agian zerbait gorde duzu disimulo. Bai, ez da, Adur. Bueno. Bai, bueno. Dirue. Dirue, ostras. Eta gero zer egin zuen, han gorde, gero honditan igual pixu bat erosteko. Ez. Gero festetan. Festetan, claro, txutxe, petardos. Petardo guztuak aldizu. Bai, kontuz petardokin, Kontuz. Osongi. Eta etxean ere bai ongi portatzen zara? Batzuetan. Oi? Hain ikustu non beti? Ze bihurrikeriak egiten dituzu batxean, Irune? Pues legoko arma bat daukago eta batzuetan jartzen diot amatxori eta... Piskat eldurtzeko, susten batxeko, ze hora! Eta zerratzen da, amatxo? Batzuetan. Batzuetan. Haizo, inoiz begiratu aldiozuzuk espiluri horrela goizetan. Jeki, horpeia garbitu eta espiluta. Hori nadur, ze guapo zaren. Bai, esan aldiozu zeure buruari. Bueno, ez dut esan hori baino. Baina pentsatu bai. Bai. Oso ongi, Adur, nik ere askotan begiratu eta esaten dut, Mikel, ze guapo zaren. Zure galtzerdigak usaindu aldituzu, ea geizki usaintzen zuten baina ez. Bai. Eta geizki usaintzen zuten? Bai. Bai, normala da. Ez dakit zergatik zura aurpegia begiratu, eta ez dakit zergatik txoriak gustokok dituzu. Izatzea bai. Hori garez? Bai. Ogitartekoa zakarrontzira bota alduzu ez zaizulako gustatu? Ez. Sekula ez? Uste dut txorizo eta gaztari. Txorizo eta gaztarekin, niri gustatzen zait pila bat. Karriko. Asko laguntzen duzu etxean? Bai. Bueno. Bueno, bai, batzutan. Aitak eta amak beti zuk uste duzu arrazoia dutela? Ez. Ez, exactamente, bai. Eta beraiek ere gezurrak esaten dituzte? Bai. Seguro baietz, zurekin nago, oso ongi. Gezurrak esaten aldituzu, Adur? Bai. Normala da. Normala da. Irakaslei, gurasoei, lagunei... Denoi. Bihurrikerin batekin alduzu Irune eta ez zaituzte harrapatu? Bai. Adibidez, hemen eskolan o kalean edo etxean, bihurrikerin bat eta zukorren gado ez dituzte harrapatu. Gogoratzen duzu bat? Bai. Esan niri. Ipurdia aukitu eta joango. Eta korrika jo. Oso ongi. Adur, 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 se pozik. Bakarrika, hau bakarrik hemendikan bakarrik nozela.